Gaur, ekimen berri baten berri ematera gatoz, Parketarrak hain zuzen ere eta bere bigarren edizioan. Parketarrak da haurrak eskolatik ateratzen direnean euskeraz jarrai dezaten, martxan jarriko den ekimena, bere bigarren edizioa dauka, eta datorren ostegunetik aurrera, 4 ostegunetan zehar, arratsaldeko 5:00 aurrera, hemen Puntaleko auzoan saio horiek egongo dira, 2 txandatan, 3 urtetik 5 urte bitartekoak eta 6 urtetik 9 bitartekoentzat, azkenean ekimen ezberdinak prestatuko direlako. Beraz, animatu nahi zaituztegu, Parketarrak ekimenean parte hartzera. Esan bezala, ondo pasatzeko ekimena da, Parketarrak ekimena, aisialdia, musika, mugimendua, dantzak eta egongo dira, eta beraz animatu nahi zaituztegu bertaratzera. Ekimen honetan berriz ere Puntal auzoan izango da, baina aurrera begira ere aztertuko dugu bestelako parketara eramatea, kontutan hartuta orain ere baditugula estalita dauden parkeak. Parketarrak ekimena Udaleko Euskara Sailetik bideratzen dugun egitasmoa da, baina gure ale bat da, gu jartzen dugun hondar bat. Gure iritziz garrantzitsuena da momentu honetan parkean eta guraso bezala daukagun jarrera. Eta bereziki eskertu nahi diegu, euskaraz eusten dioten horrei, euskaraz hitz egiten dutenei, eta animatu bereziki aurrei euskaraz hitziteko gai diren gurasoei, baina gero gurasoen artean hizkuntza aldaketa gertatzen denean eta gaztelera jotzen duten horiei. Kontziente egin gurasoa garela eredu eta hondarbila euskalduna izatea nahi baldin badugu gure ardura ere badela guraso bezala. Beraz, udaletik egingo dugu ahal dugun guztia, baina gure ardura da herritar bezala ere kontziente egitea ze hizkuntza ohitura ditugun. Animatu euskaraz hitzitera.